gauza daude. Bai. Aizuen, eska. Azte sarrera, flipatu egin zarete. Eba, zer moz zaudete? Ba, ongi etorri zarete, bai. Nahi duzu, erakutsuko dizugu gure lokala, eta nengo giroa. Gazten arteko erlazioak. Vale, Guztiz konbidatuta zaudete. Norbaiten lokala... Bada gure lokala, handia da. Ez daude lokal hain handiak zizurren, eta berrogeien artean badugu lokala. Ze azken finean, ez dira oso berkeak hemen lokalak, eta batu egiten gara hainbat kuadrilla. Badago jendea ia ematen dutela egun guztia hemen, eta batzuk etortzen dira gehiago, beste batzuk gutxiago. Negurako oso erabilgarria da bajera bat izatea, ze hotza egiten du, ezin zara, hotz handia gainera, eta ezin zara egunero tabernetara joan, ze azkenean gaztea gara, ikasleak, eta dirua ez dago, horretan egunero egoteko, eta orduan bajerak ematen dizu liberdade hori, en plan egoteko bajeran, eta nahi duzunean pasateratzeko. Baina, ligatzeko moduan... Bai, hori da. Saltza. Aldio. Ligatzeko moduan, berdinak izaten jarraitzeu, hau da, festetara zoazte, han topatzeitzuzue, jendia ezautzezue aurrez aurre, edo gaur egun ja, mobilan, bitartez, Tinder... Instagram, Tinder... Osa, festetan ere ligatzen duzu, baina gero hitz egiten da Instagramez, o eman zure Instagram, eman zure telefona. Vale. Erika, Instagram. Egon gara jairik gabe, orduan bai nik uste dut jendea baliatu egin dela, en plan tresnetaz, mugikorretaz, eta horrelakoak jendearekin harremanak sortzeko. Baina adibidez orain, txosnagunak eta horrela bueltatu direla. Zeparreiten arte iluminazioa. Aurreko astean egon ginela, ze guai, jendearekin berriz harremanetan, guai urte zu ikusi gabe, eta jendearekin elkartza eta jende berria ezagutzea errazagoa da, txosna batean edo jaigune batean edo zer festa batean, baina negia da Instagramek errazten ditu gauzak, eta gaur egun jende asko aurkitu dezakezu, bilatzen duzu izen bat, eta baituzu ezakitzen bat. Orduan, eta honek jarraitzen du hau, nik ere jarraituko dut. Hau nor da, ezaguna, eta orduan, eta nolakoa da, eta orduan, Bai, detektibe lanak, ez? Eta zer gertatzen da, kontua itxita baldin badago, eta kotiatzeko hor pixkatzaia egongo da, asuntua. Bueno, jarraitu. Bai, eta pausua ematen dezuten. Edo lagun batek jarraitzen du. Bale, a ber, teknika hauek ezagutu nahi ditugu. Eta gero da, aizuzuk jarraitzen duzu hau, nor da? Eta orduan kontatu. Suelta prenda, venga, a ber. Saltxe hori, hau zein da, besti ez, jende berri ez autu, beste ez, a ber zer sortzean, saltxe hortan, ze espero da? Osea, ja, proiektatze deu, bikote baten bezala bilago ez, o da gau bateko zerbait konforme edo, osea, hor nola... Nik uste dut, batzutan, askotan jendeak hasten dela esperantzarik gabe edo, ea sortea dagoen, eta hasiko naiz honekin hizketan, eta horrek eraman dezake, geldituko gara egun batean, zerbait hartuko dugu, edo bukatzen da, eta listo. Eta hortik, harremanak sortzen dira, egia da, gaur egun, apak daudela, Tinder eta horrelako apak daudela, eta jende ezagutzen dela, eta bikoteak sortzen direla. Baina nik uste dut ere, erabilera garrantzitsu bat eman dela, ez gau bateko gauza, baina bai, zurekin elkartu, zerbait izan egun horretan, eta listo. Ez etzan beldurrik, ez? Esan dezuena, igual idazte jo, ez da erantzunik, ze pasatzen da, hola bizi dezu ez? Normalean ez dut idazten, adibidez, en plan norbait ezagutu gabe. Adibidez, norbait ezagutu baldin badut, gero hitz egin dezakezu, edo hareman da sortu, eta hor, ean pertsona hori gustoko dudan, edo gustoko garen, eta bestela, ez, hor geratzen da gauza eta listo. Eta gaur egun badaude erreakzioak edo bihotz bat bidaltzea, eta horrela, eta hori da forma sartzeko horre. Kuku bat egiteko. Nik ez dut egin, baina bai iritsi zaidala horrelakoak. Horrekin egin dezu etopo adibidez, igual pertsona bat aurkitu pentsatu dela ez dakin hor, eta gero ez izatea benetazkoa. Pertsona helduak egiten dutela gazte bezala, edo gazte batzuk ez direla... esaten direla jatorrak WhatsAppez, baino... Gero ez. Bai, azkenean,
Eko adibidez, uste dut gura adinekoak guztiak kontziente garela en plan horretaz, eta azkenean ja 20 urterekin edo 21 urterekin horretaz konturatzen zara. Baina bai, txikientako hori ere arazo bat izan daiteke. Kantu zenen lagunek harturik airian, kantu zariko zaizkit lurrean sartzian. Agian jaietan norbait ez baldimada lotxatiagoa edo sare sozialak laguntzen dute ez, badu oportunitate hori bezala norbaitekin hitz egitera, gero egia da aurpegira elkartzen zarela eta bada desberdina. Igual, bai sentitzet papatekotasun hori, ez aurrez aurreko hori, galtzen ez ote dan, ez dakitzuek nola sentitzen. Bai, nik horrela pentsatzen dut ere, galdu egiten da, azkenean idazten duzunean WhatsApp bat, pentsatu dezakezu zer esan, orduak eta orduak egon erantzun gabe, eta ez duzu tonua ez da kontuan hartzen, ez da bapatekotasun ahozkoak daukarren, bapatekotasun hori ez da existitzen. Edo igual, harreman bat eukizana, berdin du gau batekoa izan edo, eta batean beste pertsona desagertzea, ez? Eta beste pertsona gehatzen da, baino, zegertatu da. Eta ez dago inongo azalpenik, ez dago komunikaziorik, ez dago hitzezko kosta egiten da, hori ez, komunikazio hori ematia. Jendeak ez duelako zertara komprometitu nahi. Adibidez, nik ez dute zertara komprometitu nahi, beldurra sartzen zaizuen, ni bakarrik nahi nuen egun bateko gauza bat. Eta zergatik ez esaten? Hor dago. Bai, ez azken finean oso konektaturik gaude, eta modu asko daude, baina gero, nik uste dut komunikatzeko moduak ere, agian kalitate txarragoa daukatela. Beldur nahi esateko esto, desarte gertuko nahi. Eta oso horreza da WhatsAppetik hori egiten, nik ez dut erantzuten, hemen ez da ezer. Ezer, hori da. Ez dago, ez responsabilidad afectiva, ez da, nula, oza, bueno, hemen ez da ezer gertatu, eta beste pertsona nola geratzen da. Eta hor zeitezu, kadaber horrekin, ez? Eta geroz eta gehiago gertatzen ari denez, arrunta bilakatu da, nik uste dute. Bai, normaltasun bat bilakatu. Bai.